Antxoa lata baten 200 pertsona, zenbat gauden gaur hemen ez da gero broma. Bertsoa kantatzera heldu gara ona, zuek buruan gorde baldin bada ona, ta txarra baldin bada pasaborra goma. Aparte utzi dugu arkatza papela, bertsoak entzuteko ezintzen bestela, gozatzeko duzue aukera itzela, jakin pentsatzeaz gain jolastea dela, larai, larai.